neurria esaten dugunean objektu gizabanako zein eremu huts jakin bati eskaintzen diogun espazioaren tamainaz ari gara. Espazio faktore honi dagozkion alderdi kualitatiboak altuera eta norabidea dira. Bai. Egin ditzagun ariketa batzuk gure gorputzaren neurriak ezagutzeko. Egin zaitezte haundi. Egin zaitezte txiki txiki txikiak. Binaka jarri eta elkarrukituz, bete ezazue ahalik eta espazio gehien. Orain, bete ezazue ahalik eta espazio gutxien. Jar zaitezte objektu horien azpian. Laurak pilo estuan jarriko zarete. Eta estanda entzun ondoren ahalik eta espazio gehien beteko duzue geldo-geldo. Binaka jarri, bat lorezaina izango da eta bestea hazia. Lorezainak ureztatu egingo du hazia eta hau hazi egingo da lore bilakatu arte. Gurutzatu erreka hori busti gabe. Egin bi bikote, etzan bietako bat lurrean eta osatu irudi bat. Beste bikoteak bitartean irudi hori paperean margotuko du. Zuetako batek beste hirurak espazioan kokatuko ditu paperean margotutako irudi batez. Horretarako bakoitzak bere ezaugarria behar du. Gure kasuan hizkiez baliatu gara. Ea ba, egin dezagun lehendabiziko kokapena. Egin dezagun bigarren bat.